Kaixo denoi, hemen gaude beste behin be, Busturialdean Leartibain eta Mutrikun gertatu diren albisten errepaso egiteko, beraz, hasi egingo gara. Emakumeen artean, Oiana Kortazarrek irabazi zuen joan den asteburuan Behobia Donostia lasterketa. Helmugaratzen lehena izan zen Jaume Leuba katalanaren atzetik sartu zen, eta 13 minutu beranduago heldu zen Oiana Kortazar helmugara. Hain zuzen, ordubete eta 14 minutu behar izan zituen Mutrikun biziden atletak Behobia eta Donostia arteko 20 kilometroak egiteko. 25.000 lagunek hasi zuten lasterketa, eta 21.000 lagun pasatzok zeharkatu zuten helmuga. Euria egin zuen arren, podiumoa egitea lortu zuen Kortazarrek. Katu baltzeguna ospatu zuten lekeitiarrek joan den zapatuan. Euria oraingoan ez da oztopo izan, eta eren zugeak herriko kaleak zeharkatu zituen. Eguraldi euritsuak ez zuen lekeitioko katu baltzeguna zapustu, eta egunerako antolatutako ekitaldia guztiak burutu zituzten. Erakusleio lehiaketan, Zurine Euskolaren eskioga denda izan da polituen apainduena aurten be. San Martin jaiak ospatu dituzte Aulestin, Berriatun, Sukarrietan, Foruan eta Bermeon. Azken herri horretan egiten duten Odoloste txapelketan gainera, Jeronimo Arategiari emon diote aurten be lehenengo saria. Idiprobak eta karakol txapelketa izan ziren Foruko San Martinetako zitarik garrantzitsuenak. Idien dema Duñabeitiaren pareak irabazi zuen, eta karakol txapelketan Estazinotxu Kasola izan zen gozoena. Berriatuan, Txarriki Jana egin dute bigarren urtez, eta Aulestin eta Sukarrietan Herri Baskariagaz ospatu zituzten jaiak. 30 film labur lehiatuko dira aurten Lekeitioko zine eta bideo bileran. Jaialdiak 35. edizioa du aurten, eta azaroaren 26. abenduaren batera ikusi ahalko dira film labur guztiak. 30 film lehiatuko dira aurten Lekeitioko antzarra lortzeko. Amateur mailako 17 sortzaileek eta profesional mailako 13 parte hartuko dute zine eta bideo bileran. Denen artean, Leartibaiko 5 zinegileren lanak be ikusgai izango dira Lekeitioko ikusentzunezko zita garrantzitsuan. Frankoren diktadura eta altxamendu militar faxista salatu ditu Bermeoko udalak. Mozioaren alde egin zuen Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak kontrako botoa eman zuen. Hain zuzen, frankismoaren krimenen aurkako kereiaren Euskal Plataformak aurkeztutako mozioa da Bermeoko udalak onartu duena. Astra Kulturarako Fabrika Sozialak gazteekin kongresua hartuko du asteburu honetan. Zapatuko eguna izango da garrantzitsuena eta kongresu horretan, besteak beste, gaur egungo gizarte ereduari aurre egiteko, zeintzuk tresnak behar izango dituzten aztertuko dute gazteek. Euskadiko Gazteriaren Kontseiluak antolatuta, Barikutik Domekara egingo dute kongresua gazteek. Erabakiguneetan parte hartzeko aukerarik ez dutela diote kongresuaren bultzatzaileek. Eta parte hartze hori nola bermatu dezaketen eztabaidatuko dute. Herrira noa ekimen kulturalaren lehen hitzordu hartuko du Gernika-Lumoko jaialdi pilotalekuak Domeka honetan. Eta horretarako, hori aurkezteko, bideo bat grabatu dute. Ez dakize pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen sarritan. Zerbait ikustekoa du bi falta direla rekuento generalea. Sarri, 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 bibatu. Gernika-Lumoko hainbat herritarrek parte hartu dute bideoan, eta Kortaturen sarri-sarri abestiaren bertsioa egin dute Gernikako musikariek. Bideoaren gidoia, grabazioa eta ekoizpena be gernikarrek egin dituzte. Herrira noa ekimena urtarrilean presoen eta represaliatuen alde Bilbon egingo den manifestazioari begira prestatu dute. Hain zuzen, Joseba Sarrionaindiak berak egindako lerki bat abestuko dute kultura arloko hainbat ezagunek Domekan. Abenduaren 12 emango du jakitera epaileak Kemen Uranga preso hondarrutarraren espainiaratzea onartzen duen ala ez. Gaur egun Londresen dute preso Uranga. Hiru ordu iraun zituen atzo Londresko Westminster auzitegian egin zuten auzisaioak.
Hain zuzen, etarekin kolaboratzea leporatzen diote ondarrutarrari. Epaiak baina, atzo argi utzi zuen, urte hartan, Britainia Handian eta ezela erakunde terrorista lege sartzen. Moralitate kontuak alde batera usteko eta frogak aurkezteko eskatu zion epaiak fiskalari. Hau izan da beraz, aste honetako albisteen laburpena. Besterik barik, datorren asterako.